Udabarria etorri da, udabarriagaz aste santua jatorku ja datorren astean, eta ja Getxo turismoan ja prest gagoz etorriko dakun jenteari harrera emoteko. Eta horretarako zer egin dugu? Bueno, gaur bertan be zabaldu dugu Ostabere turismo bulegoa errefortzua, hau da Bizkaia zubian jartzen dugun errefortzua, zabaldu dugu ja urte osoan zabalik egongo dana ja abendura arte. Eta gero ekarri duguz urtero ekartzen dugun folletoa Getxora zatozenean zer egin jendeak jakindagian. Igaz euki gendu zen 57 plan, aurten 73 daukaguz ja. Aste santurako hainbat eta hainbat plan daukaguz Getxo gozatzeko, Getxon disfrutatzeko, kanpotik basatu zein bertokoa basara. Eta eskertu beharrekoa da Getxoko enpresak egin daben esfortzua folleto hau aurrera urten dagian. Itzelesko lana dago udala eta enpresen arteko hainbat eta hainbat ordu dagoz berton sartuta. Lan asko dago, eta betiko moduan hemen eukiko dugu hainbat gauza egiteko, oindala urte bitik 71 bat egon dugu gure eskaintza, eta gauza garrantzitsuena da prest dagozala gehienak, 53 prest dagoz herrira zatozanean kontsumitu ahal izateko. Ez dozu itxaron behar talde minimo bat sortzerik, ez dozu taldea sortu behar lagunek, zu basatoz eta listo daukazu disfrutatzeko.